Hasi da emakumeen neguko denboraldiko finala. Zeu, zeu, zeu. Erika. Zeu. Maite. Zabaletik saskira pilota sartu. Erika. Zeu. Urdinak agindu nahian. Maite, orain gozginipen, nahikoa atzera jarrita. Zeu. Laguntza eskaini nahi dio. Bai, Maite. Atzelariari lehen da biziko momentutik. Bipareta hori ez da orain korra izan. Arrapatu egin du Erikak eta gero atzean bukatu. Bat eta utz. Arriskatzen hasi da gasteiztarra, baina ez dio lehen da biziko aukera horrek emaitza honik eman. Bai, hor, aukera neuki aurra zora pasetako, baina bueno, igual kontu neuki duan pelota barrize dala, motel xamar dauela, eta Erika ondo kokatze ondala ez, hortik errebez esatzera bota baleu, errebotera heldu, bueno, ondiok tantuen geisa aginduko gan, eta aukera argisa eukiko gan, baina bueno, hortik erabaki dau, eta tantu urdi. Aire, aire! Maitek atzeratutako pilota hori, araik gelditu. Zeu, zeu! Bila doa, ez zin, gotela ester sartu. Zeu, zeu, esan dio Maialene, baina berandik xamara bietu da, eta pena du, Arabarrak. Bai, esan dugunez, pelota hori ondino kotze dau, neko bajue da, eta Maialenek esauten Maiteri zeu, zeu, aire sartzeko intentzio osoz, baina Maite ez da heldu. Erika Mugartegi. Bisetera jokatu edute. Amabostera izan dira, setak, baina arte bitan erabaki dira, bai nesketan eta bai mutiletan, txapelketa honetan, baina irugarrena jokatu beharko aldete, bost tantora izango litzateke. Estatu egin zaio pilota hori, Arairi eta lehen da biziko tantoa gorriek oraintxe egin dute. Bai, hor pelotien nahiko bizi urten da lurretik, ezker horman sartu da gainera, eta Arairi pelota gatsa gatu jako hor, espermatik urte, nahiko pelota pasau eukideu gainera, eta ez urtzen dut sartu. Bueno, saskira doaz, Antxon? Ba, hini bentetot gorrisek pelota bizixaue bidabela, ez? Maialenek peloti bizkarki izateratzeko, eta bat ez be Maitek erazuen jokatzeko be pelota gehiago bidau, material gehiago bidau. Bai, Alba dau berak errebotera aldu, eta bai, tantua maitzerako orduen be, beti be arrisku gehiago daukizu pelota bizi batekin. Emakumeen partida ikusten ari gara binaka, ondoren buruz buruko gizonezkoena. Dastatu ahal izango dugu, Aritz Erkiaga txapeldunari. Aurre, Xabi Barandikak egingo dio. Demasiado. Hori guztia. Venga, da igual, da igual. Nahi duzuna, eh? Nahi duzuna, eh? Bai. Venga, ba, bestia, hau zan, ezta? Ez, baina, zeuri, hau. Ah, hori? Bai. Venga, ba. Zalantzan da, be? Bai, eta hor gaina entzunda esaten Maitek Maialen izate. Hau, larregi, eta hau, zalantza da dintabe, baina, bueno, pesto eta azkenin hori eta da, bela. Nik karri daukete, eurek pelota bizitxe bidabe, baina, bai, kontu zibili bidabe, zaurreko aztien guztien duen, araik eskumia zondo luzetzen da, bela, eta hor Maite oso adi espada bilaide, araik berape minioin aldute. Maite Ortiz de Mendibilen lehen da biziko sakea. Arai. Bai, bai! Maite. Eta berriarekin ari dira. Ondo. Bai zira! Utu! Maialen. Aire, eh? Erika. Egintzen hasi dira urdinak, ondo sartu du Maialene. Hor, bote txiki bat emote, baina epaileek ezin izan dugu ikusi. Eta lehenetan gaur, aurreko bi jardunaldietan bezalaxe, Asier Azkarate eta Inigo Zelis. Erika, utzi egin dio. Arairi. Gurutzatu, ezin. Mucho. Atzerak ere bai ordea. Venga. Hori zantu izango da. Bai. Hiru eta bat. Ez dut uste Erikak zabalera nahitxe bota beni, baina bueno, eskapada pizkat hartu dugu pelota horrek, zabalten junda, gainera alturi hartu dugu eta Maialenek ezin izan dugu heldu. Lau tanto jokatu dituzte, lautik hiru urtik entzat izan dira. Eta, amenik zegoen jo, bai. Bote argi argi zen motze, baina, bai, zazpikoa duen egon da, handik ez dugu ikusterik eguki. Aurkariek ere ez dute kejarik adierazi. Ez, bera gonda atzeren bebai eta igual ez dugu ikusi behin. Maialen Aldazabal. Erika. Aire, aire! Maialen. Aire, hori zeno. Eta, kentu dio. Erikari, arai. Zeu, Maite! Maite Eskubiz. Zeu, zeu. Moztu. Erika. Pasatzera joan. Ondo, Maialen.
Eta zaila esartzen ari da berri atuarra. Beste bat. Aire, aire. Erika Eskubiz. Horendik ez da ausartu. Pelota moztera. Eta ez da gaso, ondo nahi galen. Erika. Bai. Hau ez. Asko sartu ditu. Oso gaitza zirenak. Hau, betet, naster, aretaren kontra, betorkion, eta ezin izan dut. Bai, hau, aurreko baino gaizko dugu izan da, gainera. Ezker horreman sartu ajo, neki bebaia, pizkak kontrapira beharrapa dugu, eta aurreko bisek merito handi sartu baitu, hau, ezin izan dut sartu. Eta etatu duzu, pilota garbia ikusten duenean, Erikak, eta moztu, biparetaren bat, baina oraindik ez du momenturik ikusi. Ez, eta gero, ezagune, ez, ba, nervizioak eta bezeguro barrutik doi zela, eta ziren dutzet, nik uste dut idea argisek ari dabela, ez atzera eta atzera, ez goiz arrizketa ez ebez. Eta gero oso oso argi badauke edo markagailu oso alde badau, ba, orduan niko. Maialenek asko baztertutako pilota hori ezin izan du saskian sartu. Araik eta bigarren tanto egin dute, Maitek eta Maialenek. Momentu zasiera hona eman diote. Bai, nik uste dut maia honeko final ikusiko gulez hori. Igual pixkat faltako jakune da, horrek tanto ikusgarri ze gaurrien errematek itxiko finala izango da seguramente, baina bueno, maila ona daukiela bestera batera ikusilik, pelota gatzak sartzen ikusi dugu. Eta berona jarraitzen da. Arai. Maite. Ato, ederra izan da errematea, ezker horna oso gertu zuen, ondo kalkulatu du zein darreta zen norabide eman behar zuen pilotari, eta sarean sartu du zuzenean. Bai, eta hor, asko arrizkatu dugu, ze abia durante ese mote pelotie eta horrea itxekin dautan du, Se erika zuzenio junta zabalera. Urrengorako igual kontu eki bidau Maite bai. Bi bota otxu, bisek zabalera bota otxu, eta biztan erika zain egon da. Igual txokuen gitzitxo arriz gaute betantu itxeko aukeri daukela konturetu bileuke. Luzegia, Maiteren lehen da biziko sakea. Agora ezagun, txapelketa osoan aktatu bezala. Bost, pasa egitea zilegi dela, baina seigarrenetik aurrera luze ateratakoak faltatzat hartuko dituztela epaile. Bigarren sakea Maite Ortiz de Mendibilek. Arai Lejardi. Koizino! Maite! Koizino! Txos! Arai! Koizino! Aurrera da Maite, baina ez da gara iziritxin dota airean harrapatzeko. Aire. Erika. Atzera ondo Maite, baina atera egin zaio saskutik. Bai, hor, Maiteke lehenengo sakerreztu da gero ez daul hortu aire sartze peloti hor, esan egun jokoan agintie galdu dabe, eta gero Erikako zondo topa dugu, ez horre, eskumiaz bizentartera botatera junda, Maialen hilagabatzen Maitek, Maialen pelota gatxe auken, bote laizter sartu diban, Maiten zako pelota gatxe izena, eta bueno, Erikan merito zindeko tanto bat. Sake luzea. Martina Semengo aurrelariak. Aire. Maialen. Koizino. Zuzu. Azken unean eskatu egin dio atzelariak eta utzi. Bai. Maite. Fuera. Koizino, koizino. Atabe. Konfidentza handia dauka. Araiden gan. Koizino. Erikak. Maite, erritmoa bizitu nahian. Atabe. Arai. Zun dio atzetik, bote egin arazi gainera, Maialen. Aire, zuzu. Ezin, arai. Nau eta bost. Gaizka Muniategi daukagu gurekin, Inigo Antxon, gaueko protagonistetako bat, hemen arduradun ibiltzen dena, Gabon. Gabon. Beno, Durangon gaude, Durangon hiru jardunaldietatik bitan sarrera guztiak agortu ditugu. Gernikako jarraipena izan da, ezta gaizta? Ba bai, azkenen arrakasta handia eta oso pozik, ezta? Bai, ikusten dezakegunez, ba frontoie beteta, frontoi politxe berria eta guretzako ba oso pozik enpresa moduen, ba ia emetik aurrera be holan duen bana. Lehenengo finalean lau protagonista ditugu, gero bestean izen handiko sei protagonista dira gaur hemen. Bai, azkenien nik uste dute garrantzitsuna hori da, ez da, kirol larlotik oso partido politxek atera diez hemen Durangon, bai banakako partidoetan, baita nesken partidoan, nik uste dute dezakegunez, ba, kristone ambiente dago hemen frontoien,
eta bai, partido politxe. Ba, eskerrik asko gaizka egiten ari zareten lanagatik eta jarraitu gozatzen. Zuei, eskerrik asko. Berdinketaren bila erabiltza gorriak. Eta errebotetik ondo eraman du lehentxeago. Maitek, Erika sartuko tera, baina ez du ondo aukeratu dunea. Eta lehen da biziko berdinketatuko marka, Joan Pozma. Bai, hor, Erika oso ondo junda, baina motz gatu jako, Maialenen eskuma asko jortik eta hori derri bari junda, eta Erika pentsa baino aurrera jauzida, eta ezin izen dago Erikak sartu. Eta hori aurrean utzi eta lehen berizuko bakatsa oraintxe Erika Mugartek egindakoa. Maiteren sakea. Atzera gazteiztarrak. Bizi. Ondo. Azkarra eman dira gainera gero. Maite. Aire. Erika. Uts, orain, inork espero ez zuenean aurrelari gorriak, 6-5 urdin. Bai, neko pelota franko ikideu, baina ez dakit, igual, aurreko bi pelotakadak ez ditu atzeratu berak nahiko leuken beste, eta benguen igual, gogorrekin junda ez, ja, amorruaz peloti atzaterako asmoz, eta hortz igual, intentzioz pasaute, ba, peloti zartzi astu jako dugu, ez da ulorti. Erikaren sakea. Maialen Aldazabal. Altura eman da atzeratu du. Alai. Ai, ere! Maialen. Aire. Boizino. Atzelari enarteko leia. Zem. Maite sartu den arte. Errebotearen bila. Erika eskubiz. Nahiko egin du. Boizino. Berak errepatu du. Maiteren jokaldia. Zepan jamoztutakoa. Eitxe. Erika eta gero atzeratu. Maialen. Aire. Erika, agintzen urdinak orain. Aire, sartu, sartu. Ondo. Horre beste bote txiki bat umote. Bixo. Maialeni. Arai. Atzetik aurrera torrita Maialen. Aire. Boizino. Ondo. Joder. Hermara sartu arren. Aia, atera du eta tanto. Azpi eta bost. Amabost pilotakada jodituzte. Pilotakada onak ikusi ditugu. Eta zailak sartzen dide bai. Egit, zen alderdi gizan dugun. Okaldi hori berriro ikusteko aukera izango dugun. Orain ezpadak erosiago. Ato txiki bat eman omen dio. Maialen Aldazabali. Bai, azpian, baina... Baina, bueno, tantu euren alde jauzi da, zik ez dugu. Eta horrekoan ere bai. Ez dauki garantzi alarre ditik. Boizino, eh? Arai! Aire, sartu! Venga! Maialen! Bixo! Oh, no, Maialen! Tantoa, aztertutako pilota horrekin lortu du berriatuako atzelariak 6-7. Ba, hor nahiko ondo luzetu dau, Erika eta Araik etu dau, indabe ni sartu zu sartu, eta azkenien. Erikak ezin izin dauz hartu, eta bueno, gorritzek hor mantentzen die, tantuen, tanto batera, partiduen dauz, eta maiteko hor agintia hartzi lortzen badu, zaki luzea eta gero hor airera ondoko kati lortzen badu, euren aukerak eguko itxun. Egun pilotaka da, jodituzte, sake hona da. Zau! Okia, izan du, aurkitu du, besoa luzatu eta pilota saskian sartzeko arai lejartik. Bixot! Maialen! Erika! Maialen. Aire. Arai. Aire. Bixo. Aire. Erika Mugartegi. Boi, boi. Arrapatu baina lehen, sartu du saskia Maialenek. Arai. Aire. Horain guan errebes ez. Atzeko horma ikutu ez ezan. Bote ingo dio, ondo! Aire! Erika! Erasoa kanpora bai.
Ezker ormak eta Montesak bat egiten duten ertzori arrepatu du pilotak eta zuzen zuzen atera da kontrakantxala bidean, bigarren berdinketa. Bai, eta tanto honetan barri dukuzigu ez, Erikak aurrien ez da hondi jakin, ez ebez, ez dumiaz pare bat aukera ukitu, oso ondo topado hor bixen erdize, maialen pelotak atxe. Pare bat zartu etxu, baina ez da hondi jakin ez ebez aurreko kuadrutan, eta haber epeluzera gero ez da ben ordaintzen, goze hori, tanto inai hori, amagozteraltzeko azkenin tantu egin inbidieta. Aurretik jarri nahi dute lehen da biziko aldiz, Maite Ortiz de Mendibilek eta Maialen Aldazabalek. Zake oso atzean jarri. Arai! Bai! Sartu da, Maite. Baba! Mendean hartzeko helburua zuen, baina zakaeren ondoren dinipen ez du lortu. Aire! Erikari atera egin zaio etzen pelota erreza, horma oso agertu baitzegoen, atxeden aldira aurretik joango dira Maite eta Maialen, oraintxe bertan jarri dira gainera lehen da biziko aldiz, arkaioan aurretik, ane? Bai, eta guk beste hiru protagonista dauzkago aldemenean, Arestian aipatu dugu Inigo, denek ezin izan dutela finalera pasa, hemen finaletik kanpo gelditu diren hiru dauzkago, baina finala bertatik bizitzen ari direnak, Elena, Gabon? Gabon! Ze itxura hartzen diozu jokatzen ari diren partidari? Momentuz oso ondo dabiz, urduri gertzen dauzela, baina bueno, ondo eusten eta oso ondo. Eneritzu animatu eta animatu ari zara bertan egongo bazina bezala, ez da? Bai ez, eskenean guk beste duki aukeraek bertan egoteko, baina partido politxo datatzean egu, eta hori xe animau eta konfiantza osoz jokatziak, eta horrenak erabaztiaka. Frida, kiroltasuna da hemen zuen artean nagusi, ez da? Bai, ba, azkenean danak ondo eramatega eta ba, irabazteunare dana pozikiongo da eta ba, partio politxo izangoa. Ba, eskerrik asko neskak, jarraitu animatzen orain arte bezala, mi esker! Laukotean jartarak iztain falta zen, beste hiru hauek, final aurrekoa jokatutakoak dira, baina bidean iritsi ezin da iritsi ziren. Hala ere, partida ikustera, finalera etorri dira, izango dute, baina ikuskizunaz gozatzen ari dira, partida orekatua doa lehendabiziko zatian 17 minutu jokatu dituzte orain arte 118 pilotaka da eta luze jokatu dela ematen du finalak horrela segitzen baldin badute. Bai, eta ez dakit anek ikusi espadago edo, baina jartuen nik ikusi dut, etorri da frontora etorri da, muleta batekin ikusi dut, ez dakit aber gero galdetzeko astiri dauketan ia zer pasau jakon, horren barririk ez dut duki, baina bai, berabe frontoien da. Planoan ez diren Laura sartzen eta gero bai, gero izango dugu aukera sopelakoarekin hitz egiteko. Sake atera du Maite Ortiz de Mendibilek. Bikote ba, aste buruan orkatila bihurritu omen du Iartek, horregatik zegoen makuluekin. Ez da bakarra, eh? Ez bolora azkeneko aldian. Esango nuke inigo, esango nuke. Maialen. Arai. Maite! Ondo? Aire! Mucho! Maite, erika ere! Aire! Maialen! Aire! Horain nerez! Aizuna! Aukera izan du mozteko, baina... Antzeratu eta ondo erantzun dio... Maialen Aldazabalek! Jarai jauregi! Aizuna! Maialen! Azertu! Ondo, erika! Eskubiz orain, erritzuko batzelaria, Erika! Aire, sartu! Ero eta urrutio jarrizkileta, aire, defensa zurruna erakusten ari da, atzelari gorria, arai! Bi baten aurka, azkeneko tanto hanetako pilotak adetan. Bai, eta momentuz bintzet, Maialen oso ondo duzten, lan txarrazko ikintzen dabiz, eta momentuz bintzet duzten. Oso pelota gaitza sartu du pilota Maitek, araiko de bai, Maite! Buruan jokaldia izango zuen egian, baina lehen da bizi sartu egin behar da. Bai segurua, nik ebentzote intentzio danekin juntala, atzetik aurrera zoien ja, ez dakitzer botakoa, baina bai zozer botateko intentzio daneuki dabela izango neuke. Ez da amaiera honeko tanto izan, baina bidean ale ederrak ikusi ditugu. Aterazter Maitek nola sartu duen pilota saskian, nola ateratu duen, eta araiko hormatik ateratakoa ere aipatzeko modukoa. Hirugarren berdinketa.
Aire. Bai, Alen. Baizeno. Ezin. Eta ere Erne eta prestegoela esan dio atzelariak berak sartu nahi izan du. 9 eta 8. Bai, eta hori txino Maialen eko zondo badaki. Venga, ondo, ondo, ez daukela golpe asko, ez da bela peloti aspatzaten, baina ezker ormara oso ondo botaten dau peloti, ezker orman pelota asko ipintzen dau, eta bueno, golpez ezin batu zutantu egin, ba, bueno, norabidez nintzete aberrin alduten, eta ezker ormie horretako da hor. Nahi Teresakea. Arai. Kai! Jo. Hau zegin da hartu behar izan du pilota hori. Arai. Gora. Bai, gora. 10 eta 8, bi tanto aurretik dira. Maite eta Maialen. Bai, eta momentuz, lintxua komentatzen nahi nio, ez? Urdinek estrategia hori karri dabe, atzera Maialen kargau, baina Maialen eusten dabil eta eusten dabilen horretan. Urdinek tantu topetan ez dabe nez, ez dabe tanto ikeitzen. Eta momentuz markaioen atzetik nahi txoin Maitek erregaloa guen. Bote txikia egin dio. Eta altura gehiegi eman dio ondoren pilotari, goiko koltsoira alde egin dio. Eta tanto batera jarri dira urdinak. Oraingoz pilotari galdu gabe dagoen bakarra Maialen da. Arestian eskerromatik gora alde egin dio Arairik, uraso izan da bere aurrenekoa. Eta Maialen oraindik utzik egin gabe dago. Errebotea da Amerikak, eskubiz jarriko da Maite. Zutxakaren bila atzera. Atera eginda, baina ez zin eraman Amaika eta 9. Bai, eta benguen Maite oso oso ondo eta oso inteligente, ez? Azken nengutan aurrien erazu eta pauda benin konturetuko zan Arai aurrera juteakola, eta benguen argi eukidau atzien zulu egoteko aukeri eguela, atera oso ondo bota dago, eta ero Arairi nahi txepeloti ondo urte, ma, ez da urtu ondo kokatzi eta ezin zin dago erun. Venga, ba, eh? Lehendariziko jokoa azken zatian sartzen ari da, bi tanto zaurretik Maite eta Maialen. Gasteiztarraren sakea ez da aurrekoak ezain duzea izan. Aire! Dale. Eta txarra asko ari da sartzen. Aire, aire! Erika! Aire, aire! Maialen! Arai. Aire. Aire, Erika. Bai, bai. Bueno, ya está muy bien. Aire, aire. Erika Berriro. Aurkaria zigortu nahi da. Oh, no, no. Eutxi eta eutxi ari da Maialen orain arte. Erika. Hirugarrena jarraian, hau errobotean sartuko du eta prest Maite, ezin. 10 eta 11 hirugarrenean lortu du helburua Martina Semengo aurrelaria. Ba, hor errebotera altzen danien beti be zailtasunek eixa zailtasunek eixa pintutuz dorkari xa, ez? Eta, Maite ni besta denbora asko eukia bela, geldik egon dela denbora asko pelota horren zain eta ero berak emun behar izitzen inderra eta gora bota biherrien. Hor ikusi bazkeneko momentuen ez, bestia zelan beko norantzi moten eta bera joak. Erdinketaren bila urdinak, Maialen Aldazabal. Aire. Aztertu hau ere, Erika. Aire, aire, sartu! Onda Maialen! Aire, goizu nahizu. Erika sartu da, gertu dago, frontizetik eta errebotean ipiniko du. Ez, hori botuen abarmena, jundi. Bai, bai, bai. Ontzat eman dute, baina... Bai, eta tanto. Horrein guen bai ere gine izan duela. Bai, bai, horrein bai. Oso argi gainera... Mundutze boti euten ikako leku gari gelditzu da, baina... Baina epaileek ez dabe... Bai, aurreko epaileek. Zentzitot aurreko epaileek pitu da, bela, baina. Garri eta garri. Bai, bai, oso argi izan da. Bera be gelditzu inda gainera, barrezka gatu da. Eta oso argi izan. Amaikana. Laugarren berdinketa. Garrantzi handia izan zitzakeen. Epaileen erabakiak beste aldera joan izan balitz. Bai, alde darra da hor. Amaikana ipini da, 12, 10 ipini. Alde nabarmena da bai. Maialen. Aire. Erika. Maialen. Aire. Oizuno, aire. Erika. Oso indartxu.
Horaingo errebotean moldatzen den Aite, bai, zeman baino ez. Arai, zera ingo du. Bai! Ez, oso zaila zen besoa luzatuta pilota jaskian sartzea. Bai, da gainera esku batekin sartu da, Maialenek eskatu diote, bueno, hor, Maitek edukitzen dago batzutan hori, ez? Bereko isamarrea zeteko zera baduko hor batzutan, atzela dixat. Konfizantak isoak izor, eskatu batzu, zuk pelota oso gatxauk ez du esku batekin, gorputzetik urrun, laga batzelari zai eta seguru zupaino pelota erretzak eukida bela. Maialen! Amabi eta amaika aurretik dira orain urdinak. Zau, du! Bai, sartu bat zepa, baina oiu entzun duenean. Atzelariari utzi dio. Arai! Maialen! Aire! Aire, aire! Agurrean dabil, Erika! Zerte gorde bat! Oin beboti emon dutze! Aire! Zara! Lana Maiteren zat! Ondo! Arai! Ez! Amabina! Eta bengoen bai eukide guera gine. Oin bai alenean atzien boti emon dutze. Eta gero, arai jokal... Bez, amen! Neko argixe izen da, eta gero hor arai peloti zartak ondean nien, ez dakit ez da nuartu Maite barruen gatu gakola, eta ez dakit ez da bene ipareta botateko asmu erun, eta horre gaitxik igual ez da bentzartu pelota hori. Final aurrekoan ipareta eder bat egintzuen, eta agian den bat egiteko asmoa izango zuen orain. Bai, Maite! Maite sartu da. Errebotean orain Erika, iaia pasaztu entiletan, baina moldatu da eramateko. Oso aurrera etorrita Maialen. Arai. Mucho. Atzera Maialenek. Erika bederatzigarren kuadrora atzeratuta. Haze pelota sartu duen, eskuba karrarekin Maitek. Erika. Eraman daite. Erika, errebesez jarri da azkenean. Jarriko zela ematen zuen. Ezin. Maialenek, amairu eta amabi. Tanto gogorra izan da, tanto gogorra eta ona. Maialen. Aire, aire. Erika. Buena, buena. Bai, bai. Justumen, baina nik uste dona izan dela. Gora. Gauela, hostia! Amalau eta amabi. Bai, hor, nik uste dut hor Maite kierbana baino gehi saitxak jundela. Hor, erutiaz ez da konformau, atzeratzera junda peloti eta gitsi gaitxi baina gora jugako. Iota gehien, horren arte. Erika Jogu. Ikara garritxe, lehenengo zetau. Azkenengo zetau. Errogeita amabos. Azken tantoaren dila lehen dabiziko joko honetan Erika eta Arai. Maite. Ez. Ondo egin izan malu, tantoa izango zen ziur. Bai, zehuen duen Erika zuzenien barure funda, baina nik ez dut norabide baino gehi zain derren mota fundala, eta itzutu inda horretan, eta ez. Neko piparet kaskarra bota dago. Bagur ez talantzak bere ala argituko ditugu, izan ere aldamenean daukagu Josu Mugartegi. Josu, gabon! Gabon, gabon! Konta iguzu, zer esan diezu atxedenean? Ez hori zin da izen? Bai, tranquil jokatzeko, da bati bat berba etxeko. Da bertan dago izela, momento txarra pasau dabe, kantzaute daz. Naizat, eto, berba, da jolaztu da, ze partidu oso politxe jokatzen da, dauk elotarizek. Alba da Maite bitau, hoxe da gure estrategizi, eta disfrutetako jokuen. Da... Izurtetako. Aita edo, alaba, nor dago? Zagatu orgo izen! Txikixe, tranquila, lehen behan, orman apoi eute, bizuten izan, bueno, ni bitxu, peupada, gero eukaz, baina, bueno, bentsete, pozik naz, oso zen politxe urten dago, jenti, ikusteko be, jenti, neska ikusteko zan, batu lehiken, da, bueno, pasatio ki, pasatio beha bena. Ezker, gazka, Josu. Zeuei, venga, gure. Aire! Mucho! Josu Mugartegia, tain bere tokila doa. Venga. Bigarren joko honetako. Zapora. Lehen da biziko, tantoa ikustera. Ezker horma harrapatu dio aurrelariari. Eta kanpora joan zaio eta lehen da bizikoa gorri entzat. Bai, eta Josuk ez tozko ezera argitxu ez, bueno,
jakin dugun, ez, azkenien eure jokue argi eta garbi hori da, txetik oso argi daukide zein dan euren irabazteko metodu eta normala, ez da, geno, komentatzu zin bestote haitxe, seguru urdurize dauela, alabiek oso plazandri emoten daue, oso tranquille da, testilan bebai izakeraz, eta ikusteako gaurben nahiko, kanpotik bintzute bintzen nahiko lasai dauela. Orain atzeko epailea oso atzera etorri dela ikusten ari naiz, bigarren set hasiera honetan Antxon lehen ez dituzte hor egon denik, behar bada jokaldi batzuk izan direlako atzera galdean eta ondo ez dituztelakoan aurretik ikusi. Ba izen lehike ez, lehenko seta nik bezo sortzeko adortik atzera ez tala baten betorri, eta igual lehenko seta set hori amaitxu da nien, ba, baten batek igual gradatik azkenien duenetan danok ezagun egaz, eta esan izango te jode, ba, iru bote jando zuz edo etorri atzera txua, eta bueno, epai honek aurten atabe licentzia lehenkoz, lehenko partidu gaitzen dabeiz, eta esperintza hori behigul falta dabe, baina dana da hobetzeko, eta kanpotik esan dako konsepue ba, ondo hartu dago, atzera guako katu da, eta baina, seguru akantxorrek ebitoko itxule. Erdink eta lortu dute urdinek, bana markagailuan sakea, Erika Mugartegik aterako du. Gora ezagon, partida hau bukatu eta gero, Mutilien buruzburukoa ikusiko dugula, Aritz Erkiaga eta Xabi Barandikaren artean. Sartu Maialen! Sartu Maialen esan dio eta sartu du. Aire! Bai Maite, poizlo! Ezin, ez batak ez besteak. Bai, eta hor, Maitek trabain dute. Maialen, hor aurrela erisek airera jumbideu beti. Aire sartzen ez pasa, atzela erisek horriko datetik, gainera eskatu jote, poizino eskatu jote, ba bueno. Bintzet kendu benan paretik amen ikusiko gu, benan aurre ingatu da, gainera zestibe bota jote horrek atzelarixai bilurre emote hotze, eta hor, maiteke atzelarixangan konfixantak izoki bideu. Maialen! Bixok! Arai! Aire! Maialen! Bixok, Aire! Venga! Aireiz, kendu nahian, ez du lortu, Erika Mugartegi. Aire! Bota egin eta gero, sartu du! Aire, aire! Erika, eskubiz! Hoizuna! Ezin. Eta erraza etzen, Maialen entzat, iru eta bat, erazko betean Mugartegi atzean. Bai, eta... Txarrerako esan daigun esatu gomogun Erikak ez tabela hurien jokaldik botaten, bebai onerako esan migu hor intentzio osoz, eskumiaz, pelotakada asko da bila sartzen Maite eta Maialen artien, eta tanto gehiagin espatxu da Maialen pelotakatxe asko sartzen da bilako, baina berak intentzio osoz hor, oinguen, amen repikapen ikustu gomogun oso ondo botaten dago, esker hor miejo, Maite pasau, Maialen izartera behartu eta pelotakatxe asko ipintzen da bilo. Zortzi tanto egin ditu, Erika Mugartegi korain arte, sakearekin ondo gurutzatu eta kendu dio Maiteri. Atzutik, jokatzera behartu. Alda Zabal. Maialen. Aire. Erika. Maite jokoz kanpo uztea. Aire. Zen bereien xedea eta lortzen ari dira. Erika. Errebotearen zain, Maite eskubi ziritsiko da, oso aurrean gelditu zaio Erikari. Atzera, beste errebote bat. Hau ere eskubiz, baina, bai, iritsia, zer egingo du hor. Ezkipo galdia. Erreza zuen, baina... Bai, baina horre, konfixantza falta hori, ez, azkenien nik bentzetot... Oso, hain hartu aurrien ez dakit iru terdizien egota, nik ez dut behartute sentiu dela jokaldize botatera, eta nahiko, a ber, errepikapen ikutu, nik ez dut nahiko ez gogo bari, baina pede gitxikak gitxiko eta bela, ez, gorpuzkeran ikusiko guzelan oso tente bota dau, como bota botati arren, ez dute gorputaz asko lagundu, eta hoz eitzen dago, ez, profesanteik ez dauke jokaldi horrekin, eta behartute sentiu da, eta ez dute ondurten. Artuko do konfiantza, mala urte baino ez zitu, finaleko pilotarik gazteena da, Erika. Bai, eta botaten hartzen dago izantia, zike, bota inbidau. Mucho! Maialen! Babalde! Babaldo egin da pilota hori, Arai, eskudu izondo, Maialen! Aire! Aire, aire! Erika!
Gora. Gora. Bai. Iruna. Bai, azken nire arrisko hori duke, ez? Atzera eta atzera ibiltziek, ormara heltzien nahi dugu bai ala bai, zebadaki. Maialen orma bat dala, danak eruten da biela, eta bueno, ba, bizete, Maiteri errebotera behartu, eta atzera heldu nahi horretan, nozi peinen gora juti ebe, ez da harraru, Bigarren joko honetako, bigarren berdinketa, Maite Ortiz de Mendibilek aterako du, alik eta luzen, gero pelotegoan abantailatxoa lortzeko, baina oraingoan ez da hori gertatu. Eta gero erraz erantzun du atzetik. Ara, hau ere gora. Bai. Lehen erikari gertatutakoa orain beste aurrelari hori pasatzen. Bai, aur Maitek ba aukerak itxia daukez bebai, ez? Pelotakadak itxia joto itxu, agintera pasetako aukerak itxi eta... Venga, ba, eh? Errebotera heldu nahi horretan, ba, ormara joango. Bai! Lau eta hiru. Aire! Erika! Aire, Maialen! Maialen! Aire, aire! Ba! Eman eta eman, Erika Mugartegi. Ez! Barruan da eta hori... No! Zinezko zinegurien arren. Erika! Laburantzen gelitu zaio, Maialen. Zer pelota eraman duen. Maite Ortiz de Mendibilek. Ondo, Maite. Bote egingo dio. Ondo, sartu du, araik. Zizkarrak atzera, ez da txarra, ez da txarra. Launa. Bai, eta merito handiko tantu emaiten zako, ze hor errebotetik eskuartekin pelota oso gatsa erundau, eta gero oso ondo bat zantzua batzien. Inigo Antxon, hemen daukago aldamenean Xabi Barandika, finalearen atarian, zer modu zaude Xabi? Ondo, ondo, neskan partidu bat izpurtutan. Urduritasunik nabari da finaleko tentsiori. Bai, baina, bueno, betikoa, normala dana, nik uste ba, partidu importante baten aurrien dauzen horrek, mariposa itxurako horrek. Aste honetan hemen entrenatzerik izan alduzu? Bai, zabatu goizien entorrintxan, ba, bueno, ginen ordutxu baten zaietan, ba, ja, gaurre lako partidu urte askun. Bakarrik aritu altzinen? Bakarrik, bakarrik, oinman bakarrik etornaz. Aritzek badaki guzten, bai, jokatzen duen, zer egin behar da aritzik irabazteko, nola jokatu behar zaio gaur? Bueno, ba, bori, zukutan zu moduen, aritzek... Exibizio bat, emon bane, harinako final aurreko atan. Aire, baizu! Bueno, nik haber, aziertan baten eskumia zitsaka, da pelotak haber furtsu bat eskapadazko espadekien, da espaden urten horren beste, da berar rebotez espazten minasko itxen. Xabi, agian oitzen ari zarete, baina gaur ere sarrera guztiak salduta daude. Aire! Ba, oitzua, kriston plazerra da horretara oitzute bat, ez da, tenien oitzu, Durango, berriko be sold out, guretzako plazer bat. Eskerrik asko, Xabi, zorte hon. Eskerrik asko, zorte hon. Aire, aire! Gabi Barandika, ondoren buruzko finala, Aritz Erkiagaren kontra jokatuko duen pilotaria. Anto, aire! Ederra jokatzen ari dira, orain ere. Zeu! Erika! Gutsarekin amaitu da. Bai, eta, amene, temati da bizbai Erika eta bai Maialen, bakoitza berera, bata agintzen da besti dementan, eta bueno, Iazuk faietu zuen, da bueno, horre, Maialenek eskumiaz peloti eskero orman zartzi lortu dau, Erikak ez dago asmauzelan urtengoan kasu honetan, eta tantu egorri. Maite Ortiz de Mendibilen sakea. Azu sakea. Bote abeti gora egin dira, eta ez eramateko zorien sartu da, baina zientzat, gainek, eta ikusten dugu arai lejardi bera ere. Maialen. Aire. Venga. Erika. Bale, bai. Azpigarren kuadroan, errebesez eraman du errebotea. Errebesez jarri da Erika bera ere. Este errebote bat. Eraman. Hirugarrena. Lehen gotokira. Eru Maite. Ja, Maite. Ezker hor maikutu, tanto! Erasoan
Azteko pelotakada bakarra izan du, defentsan bi errebote eraman ondoren, eta zeinen ondo bukatu duen gazteiztarrak. Ba, ni pesto dorria pizkate kantzetan azitxe begondala, hainbeste errebote jarraixen, aukera azkolaretan, eta arrizgeti erabaki dau, eta ondo urte dute, Erikak ez dau espero izan, eta tantu egorri. Sei eta lau. Sake luze luzea. Arai. Baizita! Maite. Agintzen, Arabarra. Arai. Oh. Zeru Maitek. Zaiat, sartu du berriro. Bai, eta bier baino gitxu arrizkaute gainera. Bai, esku bai. Batekin. Baizita! Hau ere, otzen batera erraza, baina gaiztotzen ari zaio. Ondo, arai. Maite. Errebotearen ondo-ondoan, topenik ez, faltatzen mandute epaileek, tantoa gorri, meritu guztia Maiterena, behin baino gehiagotan arrisku handiak hartu ditu, baina haze tanto jokatu duen. Bai, eta araike bai, defentsan pelota gatzasko erutxu, hau azken haube txartzat emotie, baina berak zartu indago, horatzeko zuluen, guk esaten mohon, iuntasun asko goten da horre, zartin bida, ausardi asko bida hor peloti zartzeko, azteko ornie, pelotie, dana ornie itxeko, arrisko asko dago eta meritu handiko tantu bai. Maite. Oso sake ona. Berriz ere saskiak atzeko hormarekin egin du topo, baina eramandu oraingoan Arai Lejardik. Maialen, uste baino gorago etorri zaio. Eskubiz, bien tartean jartzen saiatu da, ondo Arai. Maite, hotela ester errebotera, Arai, hau ere eraman du. Maite, aterako zaio, Erikak eraman behar errebotea, iritsiko alda, ez. Bost eta zazpi, lehen betontakoaren kontrakoa pasara orain. Erasoan behin eta berriro beraiek saiatu direla eta azkenean aurkariek eraman dutela. Tantoa, ez altzen hori Maite nintzatik eta? Bai, nintzako bai, nik ez dut pixkate desentendi dundala, ez? Ega rebotera eta erikarra rebotera dela. Laga modu nindau, ez dut, ez dut pelotiek jarritxu hamen zabaldu inda, leku belaetako eta kostau jikako arranketi eta Maialenek ez dut lortu eltzi. Aire? Antobi kainak ikusten ari gara. Nakumen binekako final honetan. Erika. Oso bizi dela dute aurrelari epilota. Aire. Erika. Bai, oso bat atzera Maite. Baitaki. Orain dut behintza jokaldirik ez duela egin. Asko baztertu dio orain. Ezin izan du. Pilota hormatik atera Araik. Zortzi eta bost. Eta berehala rest izango dira. Bigarren. Joko honetako bigarren zatiari heltzeko. Gaur dinetak izan da, 9 eta 12, bigarrenean gorria gaurretik, 8 eta 5. Maite! Eskubia erabili beharko du, Araik. Zabaldo egin baita pilota, Maite! Zale, zale, zale! Venga, Eru! Erika! Zabale antzai dago, ondo! Moztu! Era mango du araik! Aire, aire! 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 Venga! Erika! Aire! Maialen! Aire! Goizino! Eskatu atzelariak. Zau! Eite, berandu xamar! Berandu xamar! Venga, ba, eh? Seigarren aurdin entzat. Bitanto azpitik. Erika eta Arai.
Maiale. Inigo Antxon, aipatu digu Aritzek elkarrizketan sakean aldaketak egon direla, izan ere pasa falta izango da, eta amar eta amar terdi bitartean atera beharko dute. Venga, beste bat, eh? Joder, aziratik ja pasa falta kastigo lartxu ete dan bitentzate, baina, bueno, erabaki hori hartu da beti, aziratik jakitxu badi bisek, ba, bueno, horrekin jokatzen jakitzen dira, eta abertzein moldatzen da nago eta horretara. Bai, Maite! Zazki eta zortzi, Maiteren jokaldia ederra. Ederra zigarrena. Bai, azkenien, gorrizek hori bida, be. Defenta antizera bilirak usten batez, be. Maiale, baina, bueno, lehen zautena unien gaitxiko. Venga, tranquilerik, ba, eh? Tantuek, venga, hau, ba. Egin bidi eta Maitek gaitxasun hori badauke. Neitxe bat zutan, ba, konfundiuta itxena, baina, bueno, gaztetasunan kontupe badi. Venga, eh? Eta benguen aukera oso neuki dau, Erikak ez dute zakie gurutatik lortu, eta oso ondo ametsu dau, eta beste tanto bat eurretako. Maiteren sakea, arai. Gol, aire, aire! Ondo bai ale? Zeu aire! Esku bizarai, ondo. Edarra. Hor txekukatuko da. Eta ametu ikasai dutiletan, eta zero, nikain gabe. Bai, hor gorrixek komunikazio falta uki da, bez? Hor normalien aurkarixek eskumia zokatu zonin bi gauza emisuz, edo aurrelarixe atzeratu eta atzelarixe bebai, edo bintzet euren artien juntau, aurrelarixe eta atzelarixe aurrelarixe anatzera junta, zuk airez hartzen esposun izartu got, baina hor joku horretan egon da fisek pelotaka da bardinera juen, ez da, kasu honetan. Maite nahiko aurrien gatu da, Maialen zuzen nien atzera junta, eta hor erdizen zuloan dize lagada beta araiko zendotuko dut. Maialen. Aire, aire. Burdinak berdinketaren bila. Ederki, jotako pilotak ala izan dau, tanto. Azkia txitik, indartxu, mutadide gokiarekin. Arrapatu dituzte burdinek. Ba, eta barri do bizentartien hor zuluan dize da bizlagetan Maite eta Maialen. Eta, bueno, partido zuen ziren Maialen hor pelotak atxasko sartzen ikusikun arren, ba, beti behar. Paiu itxeko arriskuak geisha dago hor eta Erikako zondotuko dago hori, beste behin. Amaika tanto lortu ditu Erikak. Amaikatik amar atzean lortutakoa. Aire, aire! Sartu, sartu, libre! Maialen. Boi, zeno. Ba. Arai. Aire, aire, sartu! Atzeratutakoa. Maialen. Aire. Zeu. Aire, eh? Aire! Erika! Aire, aire! Maite, eraman gudu zileta. Arai! Ondo, urnutakoa, Maite, Maialen ere. Boi! Erika! Ezin, Maialenek. Zabalera ekarri zaioen pilota hori sartu. Aurretik dira urdinak amarretar eberatzi. Bai, eta nik ez dut ja, bai, pizkanaka, pizkanaka Maialen fizikoki gertu nabiela partidoko karga hau, ez? Pelota asko botatzen nabil. Hor, niri zuzen ditzatik zain dut apestot horre, ez da bela ikutu. Esaten ebina, ez? Pelota asko botabierin nabil, metro asko korrekin behar, eta aurrera, defentan lan asko, eta hori oso nekeza da, eta bestot ja partidu neurri honetan jai gerten azizte daula. Maialen! Aire! Final aurrekoak, idu hor, gula hor, ben, inguru, zidan, zuten partidak izan ziren, gaur berrogeita malau garren minutura goaz, eta oraindik ez da bigarren jokoa bukatu, amarna ditugu. Bai, eta arrisku hor dago hirugarren era joteko be ondino. Gotarako bost tanto beharko lituzkete bigarren joko honetan egin. Goixarri Jon Mendizabal Maiteren entrenatzailearen hemen adi-adi topatu dugu. Jon, gabon. Gabon, zemo. Zer esango zenioke Maiteri? Bueno, ba, disfrutatzeko, lehenengo seta gogorra junda, eta, bueno, bigarren nian amarda amardik guaz, ez da errazat disfrutatzia. Baina, bueno, lehenengo seta jokatu dute, eta estone joku polizien duen, lau pelotarixak. Eta bigarren nian ere frente doze etxen. Eta, bueno, ba, sorion zegoen laurai, ez? Kantxando zen laun ezkai.
Maite bereziki finari. Bai, fina, fin dabil, eta Maialen behar bai atzelari xa, eta Markinarak ere zuzten pelota oso onak dira, Liga Baskan ere aztazkenien partidoa jokatu zuten oso importante dira zintzuten, haratxan daude, baina bueno, gu gure lanakin posible daude. Esker, Kaskaia. Esker. Adi, adi, Zijarri bera ere, Antoni, Maialenek lehen horri txegin egin du orain sartu eta gurutzatu. Arai. Ezin, Maite, urdinak aurretik dira. Ba, hor, beste behin ez Maite pixkat aurreatute bonda, ja pelota honekin tanto mordu jokatu zuen, bizitzu hau dau, eta araik eskumia salturie ondo topau dau, hor, pasetara funda ez dau paseti lortu baina. Maite gor pelota zai euki dau zarteko eta tanto urdin, eta hor da biz. Bat aurretik, bardindu bat aurretik, eta ber, bi tanto jarra izan itxitzunek igual, zeta bere alderuteko aukeri biko dauk. Arai, esku izbilotak galditu, ez du Maitek sartzerik izan. Aire, aire, koizino. Eta bazertu egin dio Maialenek, Arairi amaikana. Bai, pelota oso gatsa gatu jako hor, emon da emon dabil Maialen, eskero horman sartu da, Arairi pelota oso gatsa ipini jako, eta ezin izan dauz hartu, eta berri do berdinketa. Venga, hau eda. Hirugarren berdinketa jarraian, sakea Maite Ortiz de Mendibilek. Erre botepetik sartu du pilota, Arai bote hundi egin dio Maialeni, baina jena mandu. Aire. Erika. Maialen. Bixoke. Ba. Arai. Pelotean aurre hartu nahi, baztertetako pilota doa, ondo Maialen. Aire. Erika, ez du sartzerik lortu. Aire, aire. Gora egin dio pilotak, Maialeni. Aire. Bixok. Utsi Erikak. Bixok. Arai. Bon. Maialen. Aire, aire. Venga, Erika. Erika. Bon, aire. Maialen, tanto gorra. Aire. Zeu. Erika. Venga, utzi, Sale. Maite, que reboteatuko du. Barrura egin izan du. Erika. Erasoan urdinak. Defensa lanean gorriak. Asko bastertu eraman errebotea. Arai. Maialen. Aire. Oizino, oizino. Ogei, gerren pilotaka da, tanto honetan, Erika aire. Mugartegik. Maialen. Aire. Psikologikoki, tanto garrantzitsua izan liteke. Oizino. Mucho. Bien, aire, aire. Bien, tanto pilotari, irten bideo ona eman dio. Tokia izan du. Saskia sartzeko, araik. Maite, aldatu egin da orain tantoaren joera, erasoan gorriak. Maite. Aire. Arai. Aire. Maiale. Aire, sartu. Txatxita, zier. Joan pelota di. Artu du, araik eskubiz, Maite. Hogeita mar pilotaka da. Edarra. Bai. Bai, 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 bai. Amabi garrena, ekulako tantoa jokatu ondoren lortu dute Maitek eta Maialenek. Bai, eta janekien ikusto batez batelari pixetan igertzen azigarie, Arai tanto honetan lan asko inbierri zen dago, eta tanto oso garantitu gorri zen alde, euren aukerak bizirik mantentzeko, eta oin aprobitxe du dugu Maitek, sake egun bat eta Arai uste gu nahiko nekatuta duela, eta berak sake restu hartu eta aginti hartu eta hortik. Eta bideratzi lortzen da ben. Lareun eta bat pilotaka da. Oso partida gogorra doa. Errebotean jarri du sakea Maite Ortiz de Mendibilek. Errebotean orain. Venga, Erun. Urrengoa ere. Maite. Zale berriro. Asko aterako zaio Erikari. Venga, beste bat, Onda Erika. Ondo. Ezker normalik errematu eta gainetik pasako du.
Ama bina. Oso errebote hona gota hor Erikak, alturie emoti elortu dau, pelotik berak ekarri daben abisaduri oso ondo aprobetxau dau eta Maialenek ezin izan dau ez aurrera jun ez atera. Amairu tanto, egin ditu Erika Mugartegik. Zortzi pilota galtzearekin batera. Amabost eta amabi amaitu da lehen da biziko jokoa, ikus dezagun nola bukatzen den urrengoa, baina amabina tanto eginda daude bibikoteak. Maialen. Baizino, baizino. Arai. Bai, Maite. Atzera Maite. Esan, esan. Oi. Bai. Aurrera doa, baina ez du sartzerik izan Maitek. Bixok, eh? Bai. Aire, aire. Mucho. Aire, aire. Venga. Erika. Sale. Hor gelditu da. Erra. Hor gelditu da. Erikaren pilotaka da. Amairu eta amabi. Bai, hortzulara eltzi lortu da. Maialen tokizkanpo gonda. Ezin dago kontu justizien zaindu eta oso ondo heldu da Erika. Eta ez da pelotia azko urten da. Maitek ezin dago. Lehendabiziko jokoan amabine izan ditugu. Azken ditutak urdinek egin dituzte. Orain ere amabian bat eginda ikusi ditugu arestian. Aire. Amairu eta amabi urdinak aurretik. Zu. Arai. Ondo jarritako eskuinta da. Aialen. Aire. Arai. Aire. Aialen. Aurrera doa bila, Erika, baina gutxi egin behar izan dio. Araidi. Baizina! Edarra. Ondo jarri zego. Hoi goian arrepatu du. Maia denek, Erika, kezin. Eta berak tanto. Tanto. Amairuna. Bai, eta ben, berari begire gonaz, eta jo, maia denek gesto bat indau, oso oso nekatute daula ja. Baina alanda guzti be, zelako pelotak atxe sartu den, zelako pelotak adaguna bota da ben. Hor, bisent artera, ezker horman sartu. Eta ondino biziri dauz. Maiteren sakea. Garai. Aire, aire! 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 Aiden. Ezin, Erikak. Amalau eta amairu gorriak aurretik. Eta mozin joie gerotak horagoa. Maialen pelotaka dauna bota dau, Erikari motz gatu jako, eta laketako moduko izan, baina zartik erabaki dau, eta amalau garrina gorri zentat. Gorri ekurren ba, egiten balin badute. Luztapen izango dugu. Galeko izan da sakea. Oso urrutitik erantzun dio eskubi Zaraik. Maite. Tokio izan du. Pilota saskian sartzeko. Maite. Horre aukezu. Berriz ere atzera. Oin bera da ez da nahu sartzen aurin jokaldi borazen, eh? Beste aukera bat. Aialen mitzi. Aire, Erika. Eskumaz. Aire, aire. Venga. Erika zira tantoa dominatzen orain. Maialen. Bixok, eh? Zeu. Erika. Hurre. Eraman eskubiz errebotetik Erika sartu egingo da. Atzeko ormaren bila. Bote egingo dio. Ondo, Maialen. Bora. Bai. Zailen egin du, bileta saskian sartu ondo gelditu. Eta gerokoa orain arte galdu duen lehen berizuko bileta. Bai, eta pelota gatxe sartu dauz, hor, Erikak nik ez tokainan nahitxe botatzela, erdire, jakin dau, Maite oso aurrien dau, atzera botatzen nabil sartu itzen, erdire botatze, baina sartzi lortu da gero, ba, geisa inai horretan, altuzie, topau, eta ber, Erikai pelotik kendu aldotzen, alegin horretan, ba, gora joako. Amalauna. Erika Mugarte giren sakea. Maialen. Aire, eh? Baizino.
Du. Arai. Bastertu. Mucho. Bai. Bai, Alen. Botea. Ere intzaio eta bukatu da. Erika Mugartegi eta Arai lehartu dira. Master Serieseko lehen berriziko txapeldunak. Eta abiera buruz-buruko txapelketako finala. Oh. Eta lehenko zakien egotera. Bai. Horren kontra hartutu den neurrizek atzin lagatxo ez. Nik pentsetot hamen hartu diben neurrizek zala pelotak bajatu. Egotera jungo ez dien pelotako pintzet barrizek ez. Peloti asko bizitzen da dien da sakatu bien bate egotera ez dien. Ba, bueno, hori beran meritxo bebada ez, baina. Nik ez dut akatsa dela pelota bizi izeki pintxe eta zaki mugatzi ez dut horrepe. Horta horren jau, baina bote oso handizten dut pelota horren. Errebotearen zain erkiaga, zegozkik txokora, tanto. Lehen da biziko sakearekin, zuzenean tantoa lortu du. Ez da oikoa izaten hori, eta berotu hartu. Anako altua hartzea, baina hori gertatu da. Eta saiatuko da, seiter ditik atzera pilotari ipotea eginarazten Aritz Erkiaga. Ez duen beste arriskatu. Arandika. Eskubiz joko du orain Gernikarrak, Aritz. Errebote dutze xamarra, ondo jarri da errebesez eta bera bukatu. Ba, hor, nik ez dut aritze konfundiun dala aurreko pelotaka da. Lehenguen ez dago balandika pasetik lortu eta bigarren horretan bai pasau dau, baina errebotera, errebote hartizio botatze, gainera zabalien, amendik usuko berripikapenien, xabi, izeize kontrakantzatik errebote dau eta hortik nahi dabe nahi txeko aukeri uki dau eta ez dago partatu. Beste pilota bat, ateratzeko asmoz. Probatzen ari da, saskian daudenak. Gero ikusiko dugu, beste denak ateratzen duen edo orain arte hiru tanto hauek jokatzeko erabili dutenarekin segitzen duen. Gutxienez ikusi ze aukera dagoen eta gero erabaki. Bai, eta pardinaz jarraituko da. Azkenien buruz-buru saki daukezunin saki aprobetxatu nahi zut, eta saki aprobetxetako eri da edo errebotera eta edo bintzen saki lan zaietan ipiniko aurkari zordun. Normalien buruz-buru beti pelota barriña jokatzen da. Mon alda, etnik aurreko azpien betetan egan. Igual López egaritzen kontra pelota barriña jokatuko dala, baina azkenin beti amaituzu esportu gehi saitzen eta beti amaituzu pelota bizitza jokatzen. Era mandusakea Erkiagak. Agindu nahian Barandika. Horra riskoa du Aritzek. Arrapatu, baina atera egintzai oso askitik. Iru eta bat. Bai, eta nik pentsatu pelota honekin Aritzek inazko ikotela, ez? Peloti oso bizize da, nahi txen pasan mugatu sake gehi segustu dugu zerrebotera, hori mexabik zein kuadron joa dugoti eta Aritzek zautu indartu behar izan da, pelota hori bizitzen da nien. Atadako abeta, gero, errebotera doien nien peloti gero eta bizitzen izen gero eta abisadura gehi sakarri pelota horrek Aritzek ondinoko beto aprobetxauko dugu eta segur nago errebotetik inazko ikotela. Aritz Erkiaga, azken bi urteetako buruz-buruko txapelduna. Aukerakoa gelditu zaio, Barandik hori eskubiz mina egiteko. Nola sartu duen pilota hori, Erkiagak errebotean ipini, ezin. Bai, hor, Xabi zake restuen aukerako duki dau, nahiko zake motza atatzea Aritzek, gaina kantxerri zin hartu dau, Aritz Zabalien duki dau, eta hor, paseta jumiarin eta txitsaka topau hor, Xabi. Atropeieta moduen junda, motz, botierain, pelota gatxe ipinutze harite, baina harite elegante sarteko aukeri euki dago, eta gero berak errebote aldute tanto berantzako. Nispasterko aurrelariaren sakea lau eta bat aurretik da. Arandika. Ezker hor maikutu, tanto. Baila handia harrapatu du pilotak, bertan zen Barandika baina ezin sartu. Bai, eta hori zen agatu, abiadura, ez, aurre Aritzi pixkat pasau iako pelotie, atropeia bindau eta soltau iotze angulora bota dau, zen du, barrure urteten badau tanto izango da, Zabalera urteten badau abertxea binora doien, Zabalera urten da, eta hor lurrien batez ere, abisadura handi sartu pelota horrek, eta hamen ikusiko guztan,
Xabi zestie berandu sartu da bentze, notorio zuari. Bost eta bat. Horain bai asmatu du neurriarekin, lehen laburrantzean sakatzen aritu da. Aritz, errebotearen bila, altura ondirik onan gabe, egian arrepatu du barandikak eta eskubiarekin. Errebotea erkiagak, ez du engainatu barandikak, oso pelota zaila sartu du erkiagak. Eraman errebotea barandikak, orain arteko tantorik luzeena, bipareta edarra. Oe, orain arteko tantorik horrena izan da. Bote, tanto mio. Botar si, sí, pero ha pegado fuera. Guk ez dugu ikusi, ez dakitarrik ikapen ikustu dugu ere guk egun, baina Xabik eskatu dago boti munda ero errebotien kampuen joete da ben. Guk zuzenien ez dugu ikusi, gaur... Bunkerra daukagu. Bunkerra daukagu, baina nahiko harrik eskatu dugu, aunque zuzenien eta momentuen ez dugu eskatu, eta hori be arraru bihate. Bai. Zara da, hori gertatu izena, baina... seguru, adibazio hori barandikak epaileari. Sei eta bat. Erkiagaren sakea. Barandika. Aritz. Zula. Zula de mila, bai. Engantzatu gintza jo pilota hori. Zazpian Xabiri, zazpi eta bat. Bai, gorputera zartu jako eta puntati bari guantetik zartu dugu, orduen. Ez dugu, pelotiek zestan inbidamen rekorri duen eta... lurrera joan. Tanto bakarra egin duerain arte barandikak, zazpi dara matza erkiagak. Lehendariziko etena gertu du izpastarkoak. Errebotera barandikak. Erkiagak barrura, ondo, zari. Zautze egin da errapatutako pilota hori, errebotean jarri du, oso aurrean. Aritz, indar gutxirekin, ondo markatutako bitaletaren ondia zortzigarrena, alde handia markara joan, eta ez da egiten nirean mundu dauzek, atxeren aldi gau norbaitekin hitz egiteko aprobetsatuko duen. Babai, bere ala, hemen da torkigulako ima garrastatxu hemen Durangoko alkatea, Ima Gabon. Gabon, bai. Zer sentitzen da alkate moduan gaur frontoia horrela beteta ikusita? Ba, posa. Posa, ikustea dauen ambiente, beteta, gaur beteta, pasaden astelenean bebai beteta. Edade ezberdinetako jendea ikustea, gazteak, nagusiak, hemen egon zienak, bau, historikoki euki dauen bere fama frontoi honetan. Oin berriro, baina gazteak ez dutenak ezagutu olako ambiente, olako partiduek hemen, oin etortzea ona eta gozatzea, bai, niretza placer bat eta oso pozik. Elena Barrenetxeak pronto jauren dike eraberritu gabe ez degoela ima gutun bat elarazi zuzun, ez da olerki batekin, konta iguzu? Bai, ninen guen hemen partido bat ikusten, eta ba, neskato bat urbindu zitzaidan, eta sobre bat emon zidan. Eta esan notzen, nietza, esan zia, zuzela alkati edo, bai. Eta esan nion, zabalduko dut, eze soinez. Eta, bueno, fan zenean zabaldu nuen eta han olerki bat. Eta olerki horretan, berak, bere sentimentuak azalaratu egiten zituen, hori, berreskuratzeko frontoiaren dizdira. Guba geunden ja lan hori egiten, baina zinion esan, baina joan nintzen bulegora, udaletxera, gordena benan, handeko vitrina batzu, presente ukidot, hau egia bihurtu arte, gure frontoia berriztu arte, eta esan noton ja aldo zartu kajoian, jazta, bete da, ametsa bete da. Ba, eskerrik asko, Ima, ametsak egi bihurtzearen jarraitu partidaz gozatzen bikainak ikusten ari gara. Eskerrik asko, zeuei benetan, eskerrik asko. Oso historia polita, nengo astean, nengo, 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 nengo,
bai estatutakoa. Lehen elkarrizketa hasi berritan ikusi dugu lehen barandikak eskatutako jokaldi hori, ontsion, baina nik uste Xabiren gorputzak berak estaltzen zuela, baina baliteke arrazo izatea, ez? Bai, ez dakite aritze gorputze prestote sala bai. Ikusten laetan ez askune eta ez dakit zualki amendik hori juzgeti oso gatsa da, berak oso argi ikusiko ban, baiek ez dagoelan ikusi dugu. Ezken nien epaile da horre erabakitzen da benata. Eta ez da besterik. Aritzen lehen da biziko utxa izan da hau, orain arte egindeko guztia primeran egin du aritzek eta horregatik lortu duen alde handi hau. Bi eta bederatzi, arendikak esan du galaurrekoa baina hobeto sakatu beharko duela, baina orduan legeak bestelakoak ziren eta gaur bildur gehiago emango dio pasaren bila joatea. Azte restoa oso urrututik Erkiagak eskubiz orain Barandika Ondo Eskub bakarrarekin Zendien dotore sartu duen pilota hori Aritzek bipareta Haidun egiteko aukera izango du Barandikak Asko Gora Baina alegina Txalotu dute Durango eskurdi pilotarekoan Bildu diren ikusle Ba, eurta, pelota horretara Elki bakarrik eta botatuko gai izetie Meritu askoko lan ezin daritzen partetik Eta bueno, haber oin Xabik konfiantza pizkatartzen Habe, pare bat ante oin eta zetien sarteko aukeri dauken Ikanto jarraian egin ditu Gernika Lumokoak Gernikako Winter Series Tanto bakar bategatik etzuen irabazi Zatxoa ateratzera Etorriko dela Esan digu lehenago Erkiaga Erki Lau eta beratzi Eta hori da beran joku, zorren Bi urzan harit Mitoztot errestu ben nahitxe botautela hor ezker hor mara Ikusi dugu esala pasetako gai izango igual Baina ez dugu nahi beste bastatu da Xabi Oso ondo aprobetxe dugu Hirugarren tantoa jarraian Xabi Barandikak Johan Sorozabal Izan zuen aurkari lehen da biziko Kanporaketan Bizketetan Menderatu zuen bizkaitarrak Erkiaga Zula Oso na Aritzen errestoa Amar eta lau Asko zere Atzerago Zegoen Barandika pilotaren zain Zuen horrelakorik espero Bai, daritzo zondo restetan Aurretu ez dago esma baina Beste Iru zaketat imitentingo guen daukase Eldu da latzeko armara eta Hori eitzeko gai bada ba lanak asko ez dugu apiz Eta pilota berria bendila Bai, bueno, esan du lehen, ze bilur duken berak eta bueno, pilota barri zeneko dago eskapada bizkaz de dukena eta Xabik bezak ere zuen espazeti eberari Hane, murga mendiaraz, ditz doske Hane? Aldamenean ditugu Maialen eta Maite partida lehen partidako galtzaiak galdu harren partida bikaina jokatu duzu Bai, partidu oso horra izten da, leloko momentutik intentziade maia oso ongi sartzaupe partidu bai, eta hoxe, guztu, partidu politxe batu dala, eta guztora batu da nire. Maite, ez dut guztora gelditu altzara galdu harren egindako partidarekin, erakutsitakoarekin. Bueno, uste dut partidu hona egin dugula, uste dut bai publikoa posi geratu dela, beraz horrekin geratu behar gara, eta horren gorako hau betu. Baneskak alde honarekin gelituko gozatu egin dugu zuen begira eta honek jarrai dezala. Gerrik asko! Gerrik asko! Badakite, partida hona egin dutela, baina irikotekotik batek lebatzi behar izuten du. Saririk gabe, joan oida etxera, baina gaur ondearen galo zaparrarak, galdara seko zituen, eta guztora utzi galduan. Boskarren tantoa! Ezker normalen kontra lortu du Xabi Barandikak oso aurrera joan da ikusi egin du aritek eta gainetik pasa ez
Eraman Xabi tanto. Bitxia izan da jokaldia. Aritzek ikusi du nola abiatu den aurrera eta oso indar gutxirekin botea egin eraztera joan da. Iaia zubipean gelitu da, baina osoa luze luze egin da. Arrapatu zuik eta berak ikatu gainera. Bai, eta eritzen dize Xabi gantze aurrera kasoien gatu, atzen zuen eta hor jauzi egin eta pelota hori gantzi oso gatsa da, eta gero pelotakada ona bota dago, espero ona sartu dago eta aritzek ezin sartu. Galandika. Aritz. Ipareta, ederra. Zazki eta amar. Bai, eta Xabi momentu zazketan, hor, Aritzek barri do motz errezta bote eta ez da usartu esker horna, da nik ez dut pelota horrekin eta ja, ikusitzen lehen beldu dala. Pasetara errezta bileukela, Zula topau da, zertetan ez badauke, ba, bueno, Xabi errebotin ez da peralako ziurre, eta zantu jarraitzeko aukeriukiko ba, egon. Horekatzen ari da partida Gernikarra. Ega, zer egiten duen errestarekin. Horain bai pasatzera joan. Ez da askorik atzatik eta eskubiz eraman barandikak. Elditu eginda. Zortzi eta amar. Ba, jor gaina entzun dugu, Xabik esportuan ditzen dago hor errebot hori aldanik eta atzeren botatzeko, aritze gainetik pasetik elortu dugu eta momentu oso honien momentu Gernikarra. Errebotetik errebotera, nahi bezain beste ez da irten, atzeko horma jota pilota hori. Tantua Xabi rentzat, asko gerturatu zaio. Eskubiz erantzungo du. Aritz Zerkiagak, ez du ez ustean harrapatu Barandika. Gainetik. Hau bai. Alante! Aurreko okaldi batean, antzera gertatu zaio, harrapatu da duzen de pilota pauso pare bat atzera eginda, eta orain bere buruarekin nazerre, aurrera joan bertuela esan. Bai, ze, ipentzot, atzera itxu pauso gaur hain inbaletxu, inkluso airera alduko zala. Nagun, airera aldu zarren be, ote korri duda sarteko pelota nahiko franko ikidau, hamen ikusiko gu. Eta horren damu da, ez, bospadruen jodau boti eta bera ikitxe bospadruen egon da. Tanto hau jokatu ondoren, beste protagonista bat izango du Ane Muruamendia dezek aldamenean. Eta ingo baina aritzek pentsetot, barri do pelota bizitxata da bela. Ikusi dau pelota motela ez da bela tatu eke, eta barri do bizitxatzen dut. Beratzi eta amaika aurrera ane. Iart Arakistain aipatu dugu aurrez eta gurekin dugu. Iart, Gabon. Bai, Gabon. Lehenik eta behin zer modu zaude, zer gertatu zaizu orkatia? Bueno, orain ondo, baina atzo entzai usten txartu zapaldu nuen eta, bueno, eskintzitzu bat. Gozatu alduzu lehenengo finalaz? Bai, nik uste dut Laura oso ondo ibili direla eta kriston ikuskizuna eman dute, orduan hori izan helburua, zorionak irabazlei, baina Laura oso ondo. Eta Erkiaga edo Barandika, norraterako da gaur hemen garaie? Ba, nik uste dut Erkiaga nagusitzen ari dela kantxan, azkenean lekua oso ondo babesten du eta aurrean bebai, ba, dena amaitzen du ondo eta ni bentsat Erkiagarrena. Eskerrik asko Iart eta zaindu. Ba, eskerrik asko zu. Nagusitzen hasi da, baina tanto bakar batera, inguratu zaio, Xabi Barandika, azkeneko tantoa, ikusi duzu errepikapena, sakez, lotutakoa izan da, beste baten bila abiatuko da, Gernikarra. Laburagoa da, hau, eskubizera zerrekiten duen, Aritzek. Ederra, oso, oso. Ja, pentsetan egonaz, zakerreztu Aritzek eskineaz bota benin eta pizkat. Norazien moduen ikustotela, ez dakitela zelan erreztau. Baina gero, ja, errebotie beran terren hori sartu da nien hor. Zelako ondo da pelota horrekin esan dut lehen, ez? Oso bizitzea pelota hori. Eta hortik nahi dabe nahitzeko gai da. Eta Xabik batera dugu bestera konbidau, pizkat zabala zaintzen egon da, eta barrure erteko denporaik ez dut. Zerak
proban egin dute aritze partidako lehen da bizikoa, geroztik eta hainbeste gerturatzen ari potea zazpigarren marra horretara eta nahikoa eroso ari da errestoan barandika, asko atera zaio berriz ere lehen gotok ira azte jokaldiak egin ditu bat arestoren atzetik aritzerkia da bai, eta hori zaieztie imposibilie da horre pelota honek hartzen dabeen abisaduriaz aritzek emontutzenaz, kantxardi zen errebota dute ezin eskue da Xabi zuzenien barrure jombidau eta aritzek ikusiko leuko hori da dut dipare eta botako leuk izor dut Xabi gorra restenten motze tatu eguneko laro eta meritzen bintzen aritzen dago izan eta rebotera Amalago eta Amar Oenguen bai ajustau dau Zazpi Komarra horretara asko ajustau dau Ez dago altura larrei hartu pelota horre Baina abisaduri edut dau eta gainera Nora bidez dut ondo jonda Ezker horna zartu da hor eta Akarra falta zaio Lehen dariziko jokoa aurrera ateratzeko Azkereko zakera Zaza. Bai, lehen faltaren bat ikusiko dugula esan dugu hortxe lehen da bizikoa bai, eta pelota honekin eta hain urran eukitzu Xabi aberreztan aritzen zamutzen ze biruzak egon atenten boitzu zeta bastante komplikago zago bi tanto eta falta bat erkiagak sakez ale Xabi Barandika Errebotera Amaigarena Xakez Eta pelota horrek 6 kuadruen edo amonda ugoti Ez da bape beluzia izen da Lehen bezan dut eta barrio Bardin pentsetan jarretot nukestot Pasa faltara mugatu bierrien Peloti esala bajatu bizana Pelota bajoak infokatu Oso erabak igarri zida izaten pelotie Ezakien bakarrik errebotien beharitzek Abisadura utzase eta biletxen tantuek Eta nukestot material hau larregiko edala frontoi honetarako Amairu garren tantoaren bila Barandika Eskubi Zarik ez du pasa Barandika kaukera bote egin erazi tanto bai ez da oso ondo errematau biparetan marka bote eta barru botau aritek igerri jote baina ero Behin da berri izaten gabizena ez, pelota horrek lurrien abisadura asko hartzen dau eta horra ditek ezin izan dau pelota hori zartu. Lehen ere tanto batera gerturatu zaio Barandika Erkiagari, Amarreta Maikan, ez du errepatu, orain txin gertan diteke hori. Tokia badu, Erkiagak erantzuteko. Botean, Barandika Horain Erkiaga Txatanto Eta gaiztoa sartu du Eta bertan gertiliteke Atera da, beste alegin bat Hau ere arrepatu Xabi Aire Baina burua saldu du Baina iritsiko da atzera pilota honetara Anto falla Bientzat Dejadarek ipukatuko tegu Bai Tango azkarra ditu Barandika, baina ez da pilotara iritsi Galoak Barandikaren zat, bigarren jokoari ekin aurretik Erkiaga Ezin, Barandikak, jan egin du pilotak, bat eta huts Bai, eta pelotean kejaz da Xabi, baina pelotean kejaz bari, bai, pelotean kejaz bai, baina ez estraño bat horraron bat indabelako. Peloti oso bizi dauelako baino, eta lurrien asko da bilelako, eta horre gaitxik jandau pelota horrek. Azkar, berezko dut dugu sakea, Erkiagak. Eta arriskoa orain. Aurkariak izango du hor hartzeko hor man itxatxita Erkiaga
bostean egin du potea eta tokia soberantzuen erantzuteko Barandikak zer egin nahi izan duen, bere burua saldu du Itxekaren bila eraman aritzek horrein dejada Xabik berak egin dio Dana Ba, hor aritzek burue guzti saldu daun Takit, hor Estebormann eskumaz errebotetie askotan leku ari gatzeza eta konfiantzeik izpaukezu aritzek guztien daukela Xabik konfiantzeik eskumaz errebotetan ba. Arrizketi erabaki dau, baina oso, oso dejada arrue kurtoz eta gero Xabik lehenkotan ez dau guztiz aprobetxau, lotak adona gota dau, baina aritzeko nien jokuden jarretu dau eta oso adio konta horrek kupadrutan Xabik, pelota hori zartu eta ero dejada horrek izartu Barandika Erkiaga Orain neurria ondo hartu dio Barandikak erreboteari tanto Bileta bat Ba, jor Eta izan dugu, ez Aritzek abitzaduria zintu tanto Eta bintzabi, pero bai Horre aurkarisek kontoztu ezain du bidau Zabala, barrue Kantxar dizen edo zabaltxau epokatu bizu Eta barrue olako abitzaduri emote monte zuta Gainera pelotiek erantzuten bat zuta lurrien Horren beste ibiltzen badaba Barruko ezartia izin imposible dugu Barandikaren sakea Indar gutxirekin, altura handiarekin erantzun dio Eta ondoren ez du Barandikak barkatu Iru eta bat Ba, eta nintu zotorrariz konfondieta bila, ez lehen konfondieta bila Hor inderri barik botatu zunien, bai egize da, bote handi zemongoa bila eta Gainetik bastako arreztu dela, baina Hain doie pelotia aztiro, Xabi denpori mototzen laurera, buteko eta bai, airera ez da helduko, baina buteko arrio da, beti helduko da eta gero oso unkerako pelotila entzutzeko Amabi tanto egin ditu Barandikak bat gehiago Erkiagak bigarren jokonetan aurretik Gernikarra Erkiagaren kuadroan naizen egiteko modua Barandikak Horkaria nintzeuen ere ikusteko parada batzuen Ezkerron maukotu Bipar eta lau eta bat Bai, eta moten da muntzete lehenik ustezeko amaiera hori ja Borrau da bela Aritz ez dabil papelea azmetan erreztuen eta Ez dabil xabi parkatzen Entaki hartu zabil lau eta bat Eta diarrez eta Momentu zintzeta alde dauke eta Aberrola segitzu dukere I like to move it, move it You like to move it Erkiaga Berriz ere bipareta Oso ona Oso ona Osteta bat Ekipestot ez bala nahi Aimestarri ez gau baina Justu-justuen izena bai txapan bai Bai kontrakantxan ona Eta aritzez peloti epai egotau Zestakite zetetan apurtu Epai egotan apurtu Pump up the jam Pump it up Why your feet are stumping And the jam is pumping Look at the prodigy jumping Pump it up a little more Get the party going on the dance floor See cause that's where the party's at And you find out if you do that I want Let you stay Gokotxa Txapeldunetan, txapeldunena Lekukoa unu honetan Aritz Erkiagak du azken Bi urtetako edizioak irabazita Eta gore alitzateke Barandikaren zat Gaur duen aurkariari irabaztea Bipareta, bai Zei garrena Bai, eta barri du, aritz Hor momentu ez dut partidu dene oso zartu Dezuzten, zaki Hor, erresto hona bota dau Xabik Bipareta arrez gaudu, baina gulo zau bitzik izta Zepori monta aritzi heltzeko, eta gero Konto guzti zeuki dau berantzako Agintera pasau, erazera pasako, eta Ez dau bapebe pokaldi hona bota Bipareta bota gora algotik Oso zabalera, oso altu, eta Eta aukera oso una galdu dago Zetoni guelta moten azteko
lehen da biziko jokoan, kontrakoa gertatu da, 6-1 aurretik Erkiaga hasi da, 9-1 ere bai. Asko parekatu da. Ea, zerilekara ezaten duen oraingoan. Berriz ere zerbait egin nahi izan du errestoarekin, eta suerte izan du, Galandikak aukera-aukerako pilota bat utxa egin duela. Baiz, hori baino erresto erretarik ez dutzi botako. Bai, goiko toldora edo bota dutzu, baina bestelan aritzen dik bota ben errestu eze beza izan da, oza, suabe, interri barik, gainera kantxa erdi zabalera, eta bikotik nahi da bena itxeko eukeriuk eo, eta igual hori izan dabe bai beran akatzan zera, ez? Aritzen dauen behitzin nahi izan da, hori aurreratu eta hori igual konfixau gina. Zio, ez zer askorik egin sakeari Aritz Erkiagak. Hau bai, atzean jarri du, baina atera zaio Barandikari, eaman hori izan du. Hobea da hau, baina ez du zehaztu, eta Barandikak barruan justu. Bai, ez ban asko bier, eta barri du Aritz oso txartu. Bipare kaskarra bota dau, kantxarri zen egon da, atzera bota, eta tantuen lantzen jarraituko aukeri uki dau, eta esto barri du konfundin dala, da ero zehabi amen. Bai, barri du. Ez ban asko bier. Ezen, beste arriskatu beharrik pasa eta tantoa izenean lortzeko. Baina ezker hor ikutu eta gero azko zabaleratu da. Baina botea barruan egin eta zazpi eta bi aurretik da. Dartxo ezan da errestoa, oso aurrera joan behar izan du eramatera Barandikak. Tantoa Aritz Erkiagak errebotez, 3-7. Bai, eta betxu zelan dauen peloti, ez? Aritzen erreztue bost kuadruen errebotatu du Xabik, eta perak errebotetik pasau, eta Aritzek be bost kuadruen errebotatu. Ni bestote ikuskizunerako behez tala onona, da pelota larri da lau. Hirugarren tantoa, oraintxe egin du Erkiagak. Sakearekin, falta bat egin du, eta behar bada, horregatik kostatzen ari zaio zazpigarren arrastuaren ingurura hurbiltzea, gote handia egin eta Barandikari eragozpenak sortzeko, orain bai, nahiko atzeratu duela. Iparetan, zutateko du Erkiagak, asistean arrapaten nahi izan du, oso horrutitik Barandikak, baina ez du elburua lortu eta gero Erkiagak ez dio bat. Bai, hor atletik oso gatsa da. Denbora asko dauke aurkarisek pelotie frontizan heldu arte ja norabidori hartzeko eta Aritzlako pelotari batek oso bukatzen araba. Ez dago arazorik eukita gero zeu bakar. Eta 15 minutu buruz-buruko finala jokatzen hasi direnetik. Lehendabiziko jokoa, Aritz Erkiagak irabazi du, 15-13, bigarrenean atzetik da txapelduna, 4-7. Barandika. Aritzen errebotea, Barandika. Eta askorik atera, tanto. Bai, nuestro tarite que pentsau baino bikia urten dela ta laburgatuako eta ezin izan da gure. Atxeden hartzera joango dira pilotariak eta han ere mikrofonoan buruz buru zestaz txapel gehien irabazitako mokizona. Iñaki daukagu aldamenean, Iñaki zer esan berri diozu Aritzi? Bueno, azkenian ba nik uste errestuan horre ez da bilela ondo, eskubiz batez ere goiti bera eta botatzen. Atzera boa botako duen pelota, amargarrengo kuadruan amaikan nahi badu sartu behar, eta tantua berri hori zilantzen, ez? NBDP-ak aurretik jokatu, ba atzero jokatzia. Eta orain arte ikusitakoarekin, ze balorazio egiten duzu, ze itxura hartu diozu? Bueno, aurrenengo seta gora bera batzuk eukit ditu, bigarrengoan Xabi oso ondo hasi da, Aritze akatz batzuk egiten ibili da errestoan, errenbate batzuk utzin ditu, baina, bueno, nik uste nebantik partidua geratzen dela, eta partidu politxe ikusiko deula. Norri ikusten duzu?
irabazteko favorito hautagai? Bueno, nik aritzi ikusten dut gehiago, favorito bezala, bai final asko jokatu ditu, esperientzia eta ematen nahi da maila gatik. Aritzek hasierako elkarrizketa horretan, esan digu gaur etzarela, azte honetan etzarela berarekin entrenatzen izan? Ez da, aukerarik izan, ez, beha bakarrik etor zan, pelota batzu botatzea, eta ez zan aukera hori izan, behak esan zin bakarrikan pelota batzu botako zitula, eta bitartian, ba, ondo entrenatu. Ba, eskerrik asko, Iñaki. Bale, ez behi. Iñaki Osagoiko etxea, bapeldun handia. Eta gurekin amaitu, barka Iñaki, eta zuzenean aritzen gana joan da, biak hor dauzkagu elkarrizketan. Antxon Albertik lehen hemen esan duena, esatera, hain zuzen ere, eskubiz, ez zutela fundamentu handirik, berak egindako indarrik gabeko erresto hilek. Bai, seguramente ez, esan dugu, berak, ez, errestu ben ez da biela bapebefin, eta azkenien, ez dakit, oideek ez daukizan argi, edo ez pastako buruti, baina... Baina horre pizka konfundiutea bila pentsetot, eta hori zuzentzen badago ondinok denporaz da bilez eta uzuzentzeko. Hori esan du bai, Iñaki Osagoikotxeak, elkarrizketaren hasieran, bestoan nahaztuta ikusten zuela, eskubiz zarantzuten zuenean bat ipat, eta orain ozenago eta argiago esan izango zuen. Zortzi eta lau barandik aurreti bigarren setean. Asko zabaltzen ari den pilota hori, barruan, nahi duen egiteko modua, Ari Zerkiagak, ez intentsa osoa bete Xabik. Paentro, hostia! Horma aldea libre utzi eta hortxe ipini dio pilota. Post eta zortzi. Ba, eta ez dakit, konsekuen efektu edizu dan edo, baina aritzek erresta hona bota da, URBZ, bat ez be Xabin eskuma ebitau. URBZ hartu erain horrezker horman baztertut eta eror. Ba, logikoena da Xabik errebotera botatie, eta jakainera errebotera botata, zabalera botatzen puntu dimotatu modu, ba, tantu erdi indela getotu eta hori bat zola. Eta hitu zego Xabik ejaz, ez, barrure botateko esaten, ze badaki hortik, hor oso saldutea du. Sake ederra da. Ondo barandika. Errebotearen zain Erkiaga. Hor, nien handi egiteko gai da. Ba, eta peloti oso apropos dago horretarako, eta azken aritzek erreboterako holan komodo errebotetako aukeri baduke, tanto itxuko probabilidadiek oso altu. Eta bat aurretik ipini da Gabi Barandika, baina izartolatu erain Aritz Erkiaga. Espaztergoak atera du Barandika. Ez du pasa Aritz eskubiz. Hor atera zaio Barandikari eta zer eginik ez. Ba, hor, emote ban txitsaka zoiela, baina justo reboti eta lurrek hor eskini angulu itzen aben horretan emoten dau pelotie justo zuzen bertan joa bela eta pelotie bera urten beren gora urten dau Xabik ez ban espero eta ezin izan dau beru. Hamazazpitanto eginda dago Erkiaga, bi gutxiago Barandika erdintzeko aukera. Ostia, ba Aritz. Garrura engainatu egin du. Zortzina. Ba, ez azkenien, ez da errebote bat izen, baina errebote bat izen bat zamo. Eta hor, kostaua zipin idaret, hortik bipareta zein barrure bota aldau, Xabik bat zain du biban, zabalera puti erabaki dau, eta anitzeki, begin muturra zikuti dau zabalera zuela, barrure bota eta da. Harrapatu du, atzetik aurrera atorrita, txapeldunak Barandika. Zaita polita, lortu du, hasi eran, baina orain bat egin dute markagailuan eta ikuskizun dago hemendik aurrera zer gertatuko den. Sake ona dau, sake ona denez. Bederatzigarrena sakez Aritzek eta aurretik da. Bai, eta atzeden aldizien gese diote Aritzi, on konfiantzak inzukatzen, saki ondo batetan, aprobetetan, eta ero errebotetik ere estabil parkatzen, eta momentu dintzen zetai bueltan bota. Bost eta utzeko partziala lortu du, lehen da biziko atxeenaren ondoren.
Azkenean segi beharko du Barandikak. Zento gehiago jarraian egin dizkizan. Erkiagaren sakea. Eskumaz erantzun. Errebotean, Aritz, orain guan bipareta rapatu, baina... Oh! Eskuetatik ies egin... Puta madre, la hostia! Eta damu da, bai. Bai, hor, Aritzek errebotie bipareta bota dau. Etxako asko zabaldu, nipetza goti itxas zabaldu guztela, baina... Lehen be pasau gako, eta bimbe bai, ofizien ez da asko zabaldu. Gabi, eldu inda, eta igual berape pentsatu gizia zabaldu guztela, pika korputera bezartu jako. Eta gutzan dize berandako, eta damurik eixen berak egutu dauzen. Bigarren zetau asko zailtzen dabil eta men aukera oso ona galdu dugu. Lautik amarrera zuzen joan da Aritz Erkiaga. Amar eta zortzi aurretik da. Hauz eginda eraman behar izan du Barandikak, indartzu oso errestoa. Orman sartu zaio eta ezin aritzek, bederatzi eta marxak, ea berreskuratu du Barandikak. Bai, hor esportu handizein da Xabi, pelota oso gatsa sartu, frontize be guztiz aproitzau dugu, oso goizen izen da hori, eta nik ez dutor aritze konfundin dala, aurrere ikun da, bitu, zazki sortiko adarun egon da, hor, atzeratxua izein batzen pelota horri, aire ukiko ban, eta barri do, agintzen jarraitu daukeri, aurrera jontata, eta galdu intuta. Erdinketaren bila, sake hona da, errebotearen ondoren, erantzun nahi zion, baina ez du asmatu. Hau joan den asteko final aurrekoan gertazitekeela, iragarri genuen, etzen gertatu, gaur ordea, Erkiaga bai jarri da, atzeko horma jozai. Ba, hindi bezotaz, imote ban ondino koraua jongo zela, ez da inbeste egun ezker horman ondizkat peloti gatu indat, aritz larrei urten da errebotetik, eta peloti inbontatu jako. Ekoan Erkiaga eta Lopezen arteko partiduan gertatu zen hori, bera gertatzeko arriskua izan zen, Lopezek ezin izan zituelako sake batzuk eraman, hartura ondia hartu zuelako pilotak, baina azkenean erreboteatzen ikusi gabe. Joan ginen, etxera, bipareta egingo zuela ikusi eta zegoen ezin erretatu Erkiagak eta Maika Garrena Barandikaren txat. Bai, eta oso ausartzea bi, hor... Ez da benan jokaldirik erosuena esan daigun, ez da gehizien itxena bena, eta nahiko barrutik itatzetik, zontu kuadrotik eskerron bat ineko pegaute, oso ondo bota dauz, zarera ziren lortu do pelota hori. Eta erain pena zuena, Erkiaga bera, iritsi eta pelota hori saskian ez sartu izan agatik. Eta keinu asko egiten dituen pelota hori etakoa, baina horrengan bai, morrua sentitu duela. Ez sartzeko moduko pilota zelako. Amaika eta Amar, Barandik aurretik, botearekin ez du asmatu. Erkiaga, eskuaterako zaio pilota hori, Barandikari, Zabaleti zabalera nahi zuen, baina ez da jokaldi erraza, ez zaio ondo atera, Amaikana. Bai, hor asko arrizkau dau, ez dakit igulesan erosko sentiuko ipinida moduen, ze berak dauken... Alas, eta eskumiaz erreboten dabeen ondo errebote dute, hor barrido aritz pasau eta txitsaka topau, bintzat errebotera botateko peloti euken, eta Zabalera arrisku asko hartu dugu, eta zuzen zarera joako pelota hori. Amaikana. Barandika. Biak eskubiz. Eraman errebotea errebesez Barandikak. Aukera orain, Erkiagaren zat, onna bitareta, Amari Garrena. Ba, joan duen ondun dago, ez? Lehenengo barrido atzera lan du, ez gabi errebotien lurrera fomiar izan da, denporak itxia eukidau defentzarako, eta gero aritzek bipareta benguen izkat algoratxu batik, egeiza zabaltien ordu dago, ez da bain goitxin bota, eta lotori zareta. Inigo beste puntista bat harrapatuko dugu. Jon Zabala, Gabon. Ai, Gabon, zer. Zu ere adi partidari begira, ez da? Ba, ikesten, apur bat egunen egandik. Partida garra izko bat zeta. Zeitzura hartzen diozu?
Ba, ez du doi, ez da tante asko, buelta asko gondi partidu, ze pelota egoso bizia bil laurepe rebote gondi txenda beguak, eta orduan da, buelta asko gue da, ondio, ikusi bia, ya, no? Derrekera bat idezak, Ba, ni bentzot, oin tantu egin da, sakia zazertzen da, benak horre asko, ze ikusi gu, zelan, tanto asko segi zen egin da, ben batek orduan, oin importantizengo da, eusti, ez da. Gaur bi finaletaz gozatzea maila honetan gozatu da, ez da? Ba, lehenengo partidu edarra izan da, partidu ez zue, afizinio egiten da benak, gaina markinarrek irabazi da, eta pozik, eta hori ma, hau be, partidu politxa da, bilizetan. Ezkerrik asko, jo. Bai, zegoi, bai. Bertian aritxi da, gurutzatu, toki askorik ez zeuka, baina tonto aizateko aski. Amaika eta amaika, Jon Zabala, pozik, erritzarrek irabazi dutelako. Ematen finala lehentxeago eta orain partida solita ikusten ari garelako Erkia garen eta Brandikaren lako. Bai, hor, Xabi Garriz geti irabaki dauz, hartu gogorra zoien berantzako, lurretik barri dure gota hubier. Dos! Iparet da, abisaduri motzetan bastante zabaldua, aritzepen zau baino geixa, eta lanekin heldu da aritz, eta gero pelota oso gaitea pinduz duz, ezker hormatik guztetan den pelota horrek, espektu ez datoz, karambolan datoz, eta Buruz, buruz, bosken txapeldure! Amen, koroa defendatzen! Zagera! Erkiaga! Entoz tanto joan behar du Erkiagak, elguru haurein amala guarren egitea. Arandika! Ez du sartzi eta kanpora. Sartzeko asmoa zuen eire, baina... Eina, eina! Berak nahi bezain eroso etorri eta uste erabak edo gero gaiztotu egintzai. Bai, baina barrido, hori bez sorti kuadroen egon da, hor kuadro bat atzera guaitzen guatzen pelota hori aire sartzeko zelako arriskurik ez baneukiko, eta zegi lanien beste pelotaka bat bota, eta tantue menpien euki, baina zakintze gaitxik sortzi de juten da, eta gainetik bastetotzen ingero ezker horna sartako peloti eta rebote dako zailtasunik mitxako. Arandika, erdintzeko aukera. Errebotera errestoa aritzek. Eskubiz, ondo atera du iaia lurretik barandikak. Erkiaga, ondo! Este errebote bat aritzek. Ezin. Erotela ester, joan da pelotaren bila. Sos! Arandika ez du saskian sartu eta hiru aukera izango ditu orain torneoa irabazteko ari zertiaga. Ba, Xabi hor penatan da, ze tantu ondo landu da, pelota gaitza sartu, barri rebotera gota. Baina aritzeko hori oso inteligente, abisaduri mototze, angulu eto pau, barrure zabalera hor zudi esartu horkari zain. Eta gero aire sartu ditu pelotak beti duki zailtasun gehiago hor. Eta lehenengo sartu gierri zen dago. Zailtasun ekstra bat eukia hautez. Zaloak arkiagaren txat. Bigarren joko honetako azken sakia aterako du. Eta ditekena da, jatziako azken aizatea. Arandika. Erkiaga. Xabi. Erkiaga gerrebotera. Arandika ez du armatu eta bukatu da. Ari Erkiaga amari tantoan utzi du lehen berriziko setean. Beste egin dizkio Arandika bigarrenean.